Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Maiatzak 15 da eta beraz festa eguna da Euskal Herriko txoko askotan. Gaur San Isidro nekazariaren eguna ospatzen da egutegi katolikoan. Eta horrekin lotuta, baserritar askoren ohitura da San Isidro eguna ospatzea, baserritarren eguna. Asko dira San Isidro eguna ospatzen duten herriak. Amurrio, Kanpezu, La Puebla, Zuia, Badiño, Ajangiz, Derio, Fika, Ibarrangelu, Beasain, Anoeta, Villabona, Oiartzun, Herriberri, Lizarra, Mendabia, Orreaga, Tafaia eta gehiago. Kondairaren arabera, Isidro nekazaria egunero utxik egin gabe mezetara joaten zen goizean goiz lanean hasi aurretik. Egun batean, mezetatik bueltan sorora joan eta lanean asterazi joala, soroko lan guztiak eginda aurkitu zituen. Mirari hori dela eta ospatzen omen da San Isidro eguna. Kukurrukuka zezen amarruka eguzkia kukuka, amets politak izaratan gordeta jaiki naizoetik saltoka, zelaian nabil txistuka txirulirulika belarrak intza dauka, aiba atzolan batotako letxugak barraskiloak dentituta, zerua irakurriz bertxotan astronomoa, naturarita lurrari bere mimoak, zaindu sendatu aberen minak pupuak, itxaropena. Gaur ez dezatela lanik egin baserritarrek deskantxurako eta ospakizunerako eguna izan dadila. Ez dute lanik egingo ez da ere, baina beste arrazoi oso ezberdin batengatik ikuskizunetako teknikariek greba eguna dute gaurkoa. Ondorioz, hainbat ekitaldi bertan behera geratuko dira eta arte eszenikoen agendan ere eragina izango du jakina. Adi egon beharko dugu. Bada begira, beste greba bat aipatuko dizuet nik 1950ko gaurko egunez gertatu zena. Greba orokorra hasi zuten Nairobin, sindikatuek hurrengo egunerako deitu nahi zuten, baina milaka langilek egun hartan jada lan egiteari utzi zioten atxilotu berri zituzten bi lider sindikalen askatasuna eskatzeko. Lan baldintzako betzeko eskatu zuten hasieran eta ondoren ekialdeko Afrikako lurralde guztietako langileen askatasuna aldarrikatu zuten. Eskubideen alde mobilizatzeko erraminta ona da greba, baina badaude bestelakoak ere. Hemen doa beste adibide bat. Gaurko egunez, 1897ko maiatzaren 15ean, LGTB eskubideen aldeko lehen erakundea sortu zuten Alemanian. Batzorde zientifiko humanitarioa zuen izena, eta harreman homosexualak debekatzen zituen zigorkodeko 175. artikularen aurkako kanpainarekin hasi zuten bidea. Naziek gogor jazarri zuten eta tamalez 1933an desegin egin zen. Alemaniako LGBT historiaren azterketa sakon bat ikus daiteke Berlingo Scholz Museunen LGBT historiaren kontserbazioari eta edapenari eskainitako erakunde bakarra da munduan. Ilunean goxotasuna, argitan bihotza estua, seguru algaude hauden benetan zoriontasuna. Bi Espainien arteko dantzan, plazera parretan, igerian, nor jarri beharrote dizalantzan, aguna ote da. Eta ezinaztu gure herrian adituak garela mobilizazioetan. Gaurko egunez 2013an Ondarroan urtza alkortaren atxiloketa zailtzeko zubi batean bildu ziren 100 lagun. Ia astebetez alkorta babesten aritu ostean, 100 poliziak joan behar izan zuten berau atxilotzera. Ertzaintzak indarrez atera zituen zubien elkarri helduta zeuden herritarrak, 4 ordu inguru behar izan zituzten Ondarroarrearen gana iristeko. Donostia, Ondarroa, Iruña, Gernika, Loiola, Gasteiz, herri harresiak indar handia hartzen hasi ziren atxiloketa politikoei aurre egiteko tresna gisa, desobedientzia zibila tresna gisa erabilita, eta irudimena, elkartasuna eta duintasuna armatzat hartuta.
Gure herriko adibidekin hasita, ezin aipatu gabe utzi 1977ko gaurko egunekoa amnistiaren aldeko bigarren astea amaitu zen Euskal Herrian. Amnistiaren aldeko batzordek antolatuta Euskal Herria osoan mobilizatu ziren maiatzaren 8an hasita frankismoak errepresaliatutako guztientzat amnistia eskatzeko. Franco hil eta 2 urtera, ekainerako hauteskundeak deituak ziren, era sektore bakoitza bere jarrerak zehazten ari zen. Herritarrak euskal preso politikoen askatasuna eta amnistia eskatzen hasi ziren. Presoen kaleratzearekin batera, Euskal Herrian demokrazia egontzedin eskatzen zuten. Espainiako gobernuak etzien eskaerei guztiz erantzun eta amnistiaren aldeko borroka indartzen hasi zen. Giro politikoa ez zegoen lasai, etak ekintzaukari egin zituen eta gobernuak horri erantzun zion errepresioaren bidez. Amnistiaren aldeko lehen astea otsailekoa lasaiagoa izan arren, bigarren astea maiatzekoa hauteskunden atarian zen, eta polizia zein guardia zibilaren jarrera bereziki oldarkorra izan zen. Amnistiaren deba, garaipen eguna, lortzen ari garena, lortuko duguna. Amnistiaren deba, garaipen eguna, lortzen ari garena, lortuko duguna. Bada gaiarekin jarraituta frankismoaren gogorrena bizitza egokitu zitzaion emakume bat aipatu nahi dizuet. Gaurko egunez hiltzen Miren Jone Azurza kazetaria, kazetaritza ikasketak bukatu eta titulua eskuratu zuen lehen emakume euskalduna. Donostiako Antigua auzan jaio zen 1929an. Bizitza osoa eman zion idazketari hori gabe ez zuen ulertzen eta euskera izan zuen bere beste zutoina. Idazketa nire mundua zen eta da, kazetari zena ez da inoiz hiltzen, aipatu zuen, naizi eskainitako elkarrizketa batean. 70ko hamarkadan, euskal kazetaritzak ezagutu zituen aldaketarik handienen ardatz nagusietako bat izan zela diote garaiaiek bizi izan zituztenek. Izan ere, 1979an Zeruko Argi aldizkariko zuzendari izendatu zuten. Emakume bakarra zen, gizonezko zinguratuta. Karminezko Espainetan txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan, serioenetan erantzukizuna ere diren erantzunetan. Angela Davidsen. Efemerideak errepasatuta saioari hasiera emateko moduan gaude. Doinuetatik haratago podcastaren atal berriena entzuteko aukera izango dugu. Argia dantza taldearen inguruan sortutako erakusketari buruz arituko gara Frantxi López Landetxe, Mikel Urbeltz eta Ane Albizu gonbidatuekin kafe hutsa edo tea edo dena delako hartzen dugu bitartean. Aiora Mujika ere badator gurera. Musikariekiko harreman parasozialetaz hitz egingo dugu gaur. Eta agenda ere prestatu dut, baina esan bezala aldaketak egon daitezke gaur. Entzuleok, maiatzak 15 ditu gaur eta ostirala da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Oiana Maritorena genbe, egunon? Egunon! Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon? La genial Goiuri Ezeizarandia, mendik aurrera barkatu. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1183 du, maiatzak 15 ditu. Goizak 10 eta 17 minutu eta gu 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongietorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
askatu salbaia. Ta orain biok egingo genuke negar, barruan daro azuna ez alduzu behar. Ta orain biok egingo genuke. Goizeko 10:19 minutu eta bagoaz, gaurkoa poliki eta goxo abiatzen. Gu hemen goxo gara, kalean ez zain beste. Horentxe gonbidatu sartu da eta esan du. Bueno, mundu guztia honekin ari garela, topiko xamarra, baina euria dugula eta tira, hor, badira variante ezberdinak, ez? Norbaitek pentsa ezak, ze uraldi makurra euriari du Euskal Herrian, beste norbaitek izango du maiatzaren 15 da, San Isidro, euria egitea ez da hain gauza arraroa gure Euskal Herria honetan, bagara errekak betetzen ari direlako posten garenak ere bai, bakoitzak berea topatzen du, izango da, gaur aterkia eta neguko bota jantzitare gustora atera denik, akaso ez zain beste, baina norbait izango da, beraz, tira, bakoitzak egokitu alduzuen moduan gaurko giroari. Edita Brokosek idatzi digu egunon, Gorkak ere bai, egunon, ze hotz, bai, fresko egiten du, Gorka, ze egingo diogu. Nire gaueko super maite duta da nire auzoa, gora hitzako jaiak da gora auzo independienteak, pres gaude festetarako, txokolatea, elektrotxaranga, DJak, iratzara erromeria, asteburu guztia kalean pasatzeko prest, lana, parranda, eta nahi duenak etorri, niretxen sofakama bat, badaukat. Eskertzen dizugu, Gorka, ez da gonera asteburuko planetan parranda asko egitea, bai hainbat kontzertu ikustea, baina estimatuta dago, kontuan izango dugu. Diuju gora auzoko festak, dantza bikain goiuri ari da esaten, edaten katillo honenetik. Berako paritutako katila. Laizter bixerak salduko ditugu. Adi. Gaur Eneko eta Xabi nun daude? Eneko gaur jai dauka. Xabi Burubelarri ari da datorren astean kaleratuko dugun bideotxo bat prestatzen, eta horrelaxe kontuak, Gorka, hau ise dira gure kontuak. Egunon guztioi esan da bezala, maite duten tartearekin egingo dugu aurrera, Oiana Maritorena genbez, zuri dagokizu, lehen maite dut hori. Begira, enuen gogoratzen joan den astean mensaioan egon nintzenean, Josune Belez de Mendizabalek esandako zerbaitekin lotu nuela, eta esan nuen, datorren asterako maite dut ez bat badaukat eta idatzi nun, baina gero irakurri nuena esaten nuen, zer zen hau? Baina gogoratu naiz zertzen nik esan nahi nuena, baina ez zerekin lotu nuen. Momentu hartan, ez dut gogoan zer esan zuen igogailuen inguruan. Zuek ez duzu gogoratuko, ez da? Gogoan dut, igogailuan erdia ataskatuta geratu zela, mugikorra moztu zela, gero ateratzean, borratu nituen justu hotza audioak. Baina ez dute erabat gogoan, hala eta guztiz ere... Bueno, lasai. Berreskura ezaket. Ez lasai, berdin dio, nik esango dut esan beharrekoa, hori bai, esan nion eta Josuneri momentuan idatzi nion, izugarri gustatzen zaidala prestatzen duena. Bealdeak eta baietz. Idatzi nion, eta bai, hori batetik. Baina, maite dute zazein zen, igogailuetan, nire eraikinean igogailua dago, ez? Irakorreko dizuet? Hor dago hori nahi nuen bai. Isiltasunean, bakarrik eta kubikulo horretan egin du. Eta igogailua deitu dudanean, jaitsi den solairutik ikusita laugarreneko pixukidea izan da. Bakarrik zegoela eta kubikulo horretan izan dela hori fijo. Isiltasunean edo estandarekin hori ja ezin baieztatu. Kolorea balu bizia litzateke eta ez Benidorrera joan diren Gasteizarren modura beltzaran delakoa, baina gaizki dago jatzitzen delakoa. Eta janduenak horrela marraztu duelako behelaino toksiko batean. Azkar mesedez, horrelako kasuetan igogailuetan gas aurkako maskarak jarri beharko lirateke. Ezakit nik zergatik lotu nuen, nik igogailuan bizi nuen esperientzia txiki batekin. Kontua da, igogailuetan askotan, topatzen zara bizilagun batekin, eta ez dakizuz, egunon, hotza, ez da, egualdia izaten da, ez, gaia. Eta egia da, oso elkarrezketa xinpleak izaten direna, baina, batzutan egoten da zerbait edo. Alare, asko zobe hori, Ayusoren Mexikoko bisita zitzegin nahi dizuna baino. Hori ere, bai. Ez dakizu nondik aterako den konversazio hori? Bai, hor arriskua, ez dakit. Baina, lehengoan tokatu zitzen bizilagun bat, gaina bizitza osoa bertan daramana, zen nire eraikinean turista asko egoten dira. Mobilarekin sartu zen, mobila behiratzen hasi zen, eta bere solairoen igo, eta etxean, behiratu iren, eta oso sentsazioa raro aukinun, esan nun, nahiago, naizta eguraldia zitzegin ez daukala igual, edo bixi elkarrezketak izan, nahiago dut hori, sentitu nintzen oso deseroso bezala,
bai? Ez zitzaidan gustatu. Bueno, eta sentsazio horrekin maite dut eza. Eta gero, maite dut txiki batekin entorren oso simplea, eta da, zoriontasun malkoak ateratzen dizkizuten lagunen mezuak. Oh, ze bolita. Horrekin entorren eta igogailuarena gero batu naiz. Ai, ze bolita. Ba, maite dute bikoitze hori. Nahi alkortak idatzi dugu esanez, bizilagunaren gas toksikoa zen, igogailuarena. Bai, hori da. Vale. Buskarrak. Eta bere maite duta, Zizurkilgo Gorritiren baserriko argia eskultura. Emakume baserritarrei egindako aitortza. Oh, ze bolita. Mira, gaur argi asko. Bai, gaur argi asko. Ez da zeruan argi gehiegi, baina jarreko diogu guk argi antzuleok. Hortarako etorri gara. Hortara etorri gara ona, eta Julen Goikoetxea lankidearek kezkatuta daukagu, gaur itzulian eguraldi honekin, ea baz gertatuko den, ibilbide oso sigisagatxua eta malkartxua eta delikatua. Lurrera baino, helmugara zenbat txirendurari helduko diren, zenbatek bidean akaso amore eman, ez da etapa batere erosoa gaurkoa, baina eguerdiko 12 aurrera, kontatuko dizuegu, eta bien bitartean hemen telefono bat daukagu jotzen. Oian, hartu. Zuzenean hartuko dugu. Ai, hartuta esan, zuzenean zaude. Zuzenean zaude. ¿Qué es lo que quiero? La tarjeta del hormiguero. Esa iozu. Goiuri. Telebizan hori egiten dute. La genial, Goiuri. Ni naiz, la genial, Goiuri. Kontatuko duzu hori? Hori da zure maite duta? Ez. Ez? Baina nik galdetu nahi nizun, bai, hori zertzan. Bueno, pardon, kontatuko dut. Hori nahi nuen norbait galdetzen nahi da. Bestela pixkat gaizki gateza, baina zuek galdetuta. Horretik. Kontua da, atzo etorri zela Luciana Pecker idazle argentinarra, kazetari argentinarra, Tolosara bere liburu berriena aurkeztera. Liburuak izena du La Odiocracia al fondo a la derecha. Eta liburu aurkezpena izan genuen, eta niri egokitu zitzaidan, pixkat moderatzaile lanetan, eta aurkezle lanetan aritzea. Eta egia esan liburua zoragarria da. Luciana Peckerrek hitz egiten du liburu horretan nola ultraeskuinaren laborategi bihurtu den Argentina, eta hor dagoen Javier Milei eta Mileiren jarraitzaileak, eta gero liburuan pixkat azaltzen du nola gaur egun ordea pixka bat ultraeskuinaren sareak nola dauden denak lotuta, eta Argentinan Mileik hauteskundeak irabazteak gero eragina duela, bai estatu batuetan, edo Frantzian, edo Txinan, edo zein lekutan, ez? Ultraeskuina antolatuta dago, eta pixkat horren inguruan hitz egiten du liburuak. Eta esan bezala, niri egokitu zitzaidan hortxe aurkezle lanetan egotea, eta oso ondo joan zen, saioa, izu. Aitortu behar dut, oso ondo joan zela, denik, liburua irakurri nuen aurretik, eta aukeratu nituen esaldi batzuk, egin nion gutxi gora bera inigo sarraskia. Ados. Hemen irratian egiten dugun sarraskia, hori egin nion, baino liburuarekin. Eta orduan, gero, amaitu zenean, argazki bat atera genuen elkarrekin, eta Luciana Pecker dela, kazetari bat miresten dudana, Lucianak bere Instagramean jarri zuen, atzo liburu aurkezpenean egon zela, con la genial Goiuri Ezeiza. Eta orduan, nik, hemendik aurrera nahi dut mundu guztiak, nire izena esan behar duenean esatea, la genial Goiuri Ezeiza. Esan dit, nire mutilagunak esan dit, dela pixkat, zirko girokoa. Pixkat domadorea edo horrela ematen dela. Bai, trapezistari izan zintezke. Zuekin, la genial Goiuri. Ladies and gentlemen, pixkatola ez? Pixkatola. Eta orduan ez dakit beste gustatzen zaidan. Baina... Gustatzen zaizu. Baina nator puztuta. Eta gaur, oixe, hemen kabitu ezinek, atetik, ze... Claro, guapuztuta, ze gainera, torri zen jendeak ere esan zidan, haizu, ze interesgarria izan den, eta ze harina joan den dena, ez? Eta niri harina kontzeptua asko gustatzen zaitze. Batzutan, harina iruditzen zaigu despektiboa edo izan daitekela, eta ez gauzak. Izan behar dute, harinak, naiz eta ultraeskuina zitz egiten ari, naiz eta mezuak oso garrantzitsuak izan, eta ez izan azalekoak. Baina, jendearen sentsazioa izan bazan, harina izan zala, Zoko arratxaldea, ni oso pozik. Eta horregatik la genial, baina hori etzen ere maite duta, baina izan zein da zure maite duta, Goiuri? Arginano. Carlos? Bai, maite dut, Carlos Arginano. Ez dakit oso ondo azaltzen, zergatik, ez? Ez dut pertsonen ezagutzen. Nahi inoiz egon berarekin, aurrez aurre. Baina, nik telebista piztu eta Arginano ikusten badut, sentitzen dut nola baiteko
goxotasuna, gertutasuna, lasaitasuna, han dago, Carlos. Gero egia da, elkarrizketetan aipatzen dituen gauzekin ere, ados nagoela, ze berak, kritikatu izan ditu, ez dakit, ez? Kritikatzen ditu, funts buitreak, kritikatzen ditu, ez dakit. Egia esan gauza asko kritikatzen ditu Carlos Arguiñanok ez da isiltzen. Eta hori ere... Nahiko zure taldean eukin nahiko zenukeen norbait. Eta hori ere gustatzen zait. Eta gero, asko gustatzen zait, berak aldarrikatzen duela, eta uste dut guztiz ados nagoela, dela, berak egiten duen sukaldaritza dela, boltsiko guztientzako sukaldaritza. Eta berak egunero egiten dituela, egunero proposatzen du errezeta bat, eta berak jarraitu duela, eta saiatzen dela, bere lantaldea, ezagit... Zamat pertsona egongo diren Carlos Arguiñanoren unibertsoan, baina benetan proposatzen dituzten errezetetan kontuan edukitzen dutela, bizitzaren prezioak eta gora egin duela, eta supermerkatuetan prezioak ere gora. Legatz alde batera utzi eta berdelera joko dugu. Eta gaur patatekin hause egingo dugu, eta erakutsiko dizkizut 1000 modu, ez egitez, osagai honi zukua ateratzeko, eresketako poltsa ja dago oso garesti. Eta orduan iruditzen zait, pertsona bat, Arguiñano, eske esaten diazu, esaidazu pertsona bat, mundu guztiari ondo erortzen zaiona. Eta esango nizkizuke bi. Direla, Arguiñano eta Angel Algain. Eta ya está, gero, jende jatorra telebista, ez dakit, Julian Jantzi, oso polemikoa da. Eta ez zaio, jende askori gustatzen zaio, beste zaila da, esposizioa handia izan, eta jendeari ondo erortzea. Hori egia da. Ja, nik Alkain eta Arguiñano aipatu dituzu, eta biekin lan egiteko aukera izan dut. Arguiñano jefe izan nuen, oso harroenago egin genuen UI programa hartaz, Oskar Terolek zuzentzen zuen, momentu hartan Euskal Telebistaren historiako saiorik garestienari izan zen, eta jaso zituen hainbat interpelazio parlamentario matxismo kontuak zirela, eta etzen harritzekoa, momentu batean bainetek formularen bila Kronikas Marcianaseko zuzendari orde izan zen, urte guztia egiten Kronikas Marcianaseko zuzendari orde izan zen, Giuseppe Mike izeneko tipo bat ekarri zuenean, eta bere errezeta izan zen edizio gelara joan, eta esatea egin itzazue Brasildar titi bistan dituztenen bideoak selekzio animatzen, eta horrelako kontuak, ez? Beraz, polemikotxua izan zen programa hura, eta egia esan, 6 beti garo nituen nik bai antenan eta baita gidoi gintzan ere, gauza on asko izan zituen, han ezagutu nituen, gidoilari bidelagun izan genituen Mikel Bernuez esaterako, edo Carlos Bera, edo Kike Diaz de Rada ere han ezagutu nuen, eta maitasune handia hartu nion pertsona bate izan zen, eta horrelakoak egon ziren, eta Arguiñano etortzen zen programetara ikustera, berazelako baineteko burua ez. Eta gogoan dute askotan astelenetan saioaren ostean, berandu bukatzen zen hartan, afaria egiten genuela Pasai Donibane izango zen, ez? Hau Pasai San Pedron, edota zalantza daukat, pixka bat lehenago ez dote zen. Baina tira, hortxe, Pasaia inguruan, ez duko goratzen nuntzen, Javi de Pedroren sozida izango zen, eta Arguiñanok berak prestatzen zuen afaria. Eta egia esan oso tipo jatorra izan zen beti, tratuan, konversaziotan, eta baina batez ere sukaldean, telebistan ikusten duzuen bezalako xea zen. Parrilla bukatu orduko eta aragia zerbitu orduko parrilla garbitzen ari zen, eta auta beste eta lapikoa eta papertxoa hemen da oso tipo txukuna, eta oso telebistan ikusten den bezalakoa. Eta egia esan, poza eman zidan konfirmatzea, telebistan egiten duen hori oso egiazkoa dela. Bere sukaldean aritzeko modua, horixe dela. Arguiñano, gero gainera behin elkarrizketa batean kotatu zuen, bere emaztea ezagutu zuenean, bere emazteak arrandegi baten egiten zuela lan, eta orduan beraien zitak izaten zirela, joaten zitzaiola arrandegira bila, eta gero joaten zirela ez dakitze bankura, eseritzen ziren, eta Arguiñanok eskamak entze zizkiola. Eta horrela, beraien arteko intimitatea horrela sortu zela, ez? Azala entzuzka, eskamak kentzen zizkiola, eta hori ederra iruditzen zaitu. Txatean, gauza bat argitu nahi dut, txatean jarri dute. Ta ni zer, Goiuri, ez naiz majo, eske ez da kontzeptua hori. Ez da jatorra izatea. Ez da jatorra, edo ez, jende asko dago jatorra, baino
badibidez, ni kontsideratzen naiz pertsona jator bat, baina uler dezaket, entzule guztiek, esatea, entzulen artean egoten norbait esaten duena, eskau petardagi eruditzen zait, edo horrela, eta egitez, baina jatorra naiz. Oida, Arginano eta Alkaina aipatu ditut, jatorrak dira, baina gero gainera iruditzen zait, ez dagoela inor hitz txar bat duena beraientzat. Izango da inore, baina ez da orokorra bai. Da beste poz hartu nuen duela gutxi, Carlos Arginano Euskadi Ratian, elkarrizketatu zuten, reel bat ikusi dute Instagramen, eta mantzidan poza, hainbeste urte gazteleraz telebistan ikusi dugun pertsona batek, euskera eta ikera, ze ondo egiten zuen gaur-gaurkoz, ze ikera aritzen garenean ere, batez ere guk hemen Tolosaldean eta badaukagu nahiko joera, behar ez den aditzak itanora eramateko, eta menpeko perpausanean, alokutiboan gaizki aritzeko, eta ostras, ikusi nuen Arginano oso fin, oso trebe, eta mantzidan poza, eta gero, lehengoan grabazio batean beste lankide batzuk topatu nituen, Euskal Telebista inguruko teknikariak, esan, Josebak ere gurekin ikera egiten du, eta nik esango nuke, aita semeek harreman hori ere itanotik izan dutela. Bida, ezkara hasiko hemen txalotzen natural behar lukeena, baina era berean beste egoera askotan, eta retegi pelota zaleen aita seme harreman hori ordako hau adibidez, ematen dira bestelako joerak, eta poza eman zidan, oso sasoian ikusi nuen euskera Arginano, eta norbaitek, eta zer espero zen, hori, kaso hainbeste urte gazteleraz telebistan ikusita, sentsazioa auskalo, lan mundu horietan, eta auta beste, akaso galduxiago, edo ordoilduago izan zezakela, eta ez da horrela izan. Gonbidatuko dugu, Arginano. Gonbidatuko dugu. Eta gero elkartan bazkaritxo bat. Jak. Hori ez da txarra. Haizut, Alkain ere oraintxe lanean daukagu, ez da? Zen izaitu nintzen Alkain... Antzez lanen batekin dago, ez? Antzez lana? Zerbait ikusi dute egiten Alkain? Telesaila egin dute. Alkainek egin du oraintxe bertan telesail bat, superra izena duena, supermerkatu batean gertatzen diren gauzak. Ikusi dut zerbait, eta nekien oso ondo nondik, Eta bi hauek aipatuta, Alkainek Arginanoren imitazioa egin zuen behin guazemanken, eta esketx hori YouTubeen dago, eta esketx horrek balin badauzka 3.000 visualizazio, 2.900 eta 99 erean dira. Hoy la culpa deja hueco a la luz. Lores apaindu ditut isiltasun honen erpin guztiak. En este pecho tan lleno ya no cabe el silencio que me pides guardar. Agian ausartu banintz, agian egin banu, agian ahotxorrekin ezingo nuen lortu errua huitzali eta mina berriz esentitu. Ez nintzen izango esano seria yo, Entzuleo goizeko 10:38 minutu, gure gonbidatuak atetik sartzen genituen, kokatzen, lasai kokatu, baina segituan aurkeztuko dizkizuegu, goizeko 10:38 ditugun honetan esan da bezala, badaukagulako zerren inguruan aritu hurrengo minutuetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Argiaren itzala, Santelmo Museoa, dantza laborategia. Frantxi López Landatxe, Mikel Urbeltz eta Ane Albizu. 60ko hamarkada, diktadura betea. Arlo askotan iluntasun garaia, baina beste hainbatetan argia nola bait ikusi zela esan genezake. Debeku eta egoera gogor hoietan, euskal kulturak indarra erakutsi zuen, eta musikan ez toka mairu mugimendua sortu zen bezalaxe, askok dantzan ere halakoa gertatu zela diote. Argia dantza taldea sortu baitzen. Iluntasunean, argia gailendu zen. Mila 1974 urtea zen, eta Marian Arregi eta Juan Antonio Urbeltz izan ziren taldearen gidari. Urbeltzek dioenez, Euskal Herrian folklore dantza taldeen historia bitan banatzen da. Argia taldea baino lehen eta argia taldearen ondoren. Ekarpen izugarria egin du taldeak 60 urte hauetan guztietan, eta horren erakusgarri da Santelmon ekainaren 21 arte ikusgai egongo den argiaren itzala erakusketa. Museoa bera ere taldearen hasierako urteaietan etxe izan zuten. Laborategi gisa bertan ikertu eta entxeatzeko aukera eman baitzien. Bertara, Oteiza, Eztot Kamairuko kideak edota garaiko kultur munduko jendea bertaratu zen. Bertan landutakoak, euskal dantzaren mundua eraldatu zuela esan genezake. Eta hori guztia ikusgai dugu esan bezala, Santelmo Museoan ekainaren 21 arte egongo den, argiaren itzala Santelmo Museoa dantza laborategia erakusketan. Argia eta bere itzala barrutik ezagutzen dituzte Iñaki Arregi, Mikel Urbeltz eta Ane Albizuk, eta Frantxi López Landatxek kanpo begirada eskaini du hau dena ontzeko. Lauak izan dira erakusketako aholkulari eta komisario, eta gurean ditugu hoietako 3. Egunon eta ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Mikel Urbeltz, Ane Albizu eta Frantxi López Landatxe. Egunon. Egunon hirukate. Galdera ofizialak 2 dira, baina 3 dira gonbidatuak. Agian 3. galdera bat Asmatu behar dugu? eta horrela bakoitzak galdera bat erantzuten du. Badaukazu zerbait buruan? Olako estilogoa, Egingo dut galdera bat, 2. eta erantzuten duten bitartean 3. pentsatuko dugu. Vale. Oso ondo. Bigarren kafeko galdera ofizialak dira hauek, beraz ez pentsatuz ezer pertsonala denik, zuekiko, gonbidatu guztiei egiten dizkiego. Zuek erabaki zeinek zein erantzungo duen. Lehenengo galdera da. Orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizue bakoitzari, zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi dut. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa, konta ezaket soilik bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuketen, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, galderetako bat. Norbait ausartzen da galdera hori erantzutera? Begira, ni esango nuke azkenekoa. Azkenekoa edo azken, bazakit 15 urte hauetakoa, izango nuke, ez dakit izan dalako, niretzat oso etapa oparoa. Azkenekoa hauxe izan da, ez da? Argiaren itzala erakusketaren muntaketa. Baina ere, beste hainbat gauza, duela 5 hilabete doktore tesia aurkeztu nuen, niretzat hori ere izan zen. Eta gero ere, bai pertsonalki, ez bakarrik lan arloan, pertsonalki ere, nik uste niretzat, garairik onena hoxe izan dela, azken 15 urteetan. Jo, ze polita, ze erantzun polita. Bale, bigarren galdera agian zaiagoa da, eta zuia, libre. Nola gustatuko litzaizuegen izatea zuen funerala? Zuen hileta. Ausartzen da, zuetako norbait hori erantzutera? Espero bertan ez egotea. Hori da desio diodanan ere buruari. Bertan ez egotea. Baina, bueno, ez dakit, gauza horiek, nik behintzat ez daukatu haintxe pentsamenduan ere. Eta hori seinale hona pentsatzen dut badela. Etorriko da, hortan pentsatzeko momentua. Ni dirutxo bat utziko nuke eta olako dantzarik ortejo. Hori seguru. Bai. Ez, hori bada, hau da, nola zehatz bat, nola nahiko nuken zehatz bat, ez daukat erantzunik. Zer dantzariak egongo direla, musika egongo dela, eta, ez dakit, bira, utziko nuke dirutxo bat, eta diru potolotxo bat izan beharko litzateke,
Eta ekarriko nuke, adibidez, taraf bat, hau da, musika, kleianiko tarafa, hau da, Errumaniako higitu talde horietako bat, beraien pistoiak eta beraien biolinak eta jotzen eta jendea antxe, dantzan eta parrandan ipini. Hori segurua da. Oain, zehaztapenak eta ja ordutegi finkoak ez dauzkatu haindik. Eguna ez da ere. Hori zure aitak... Frantzi urbildu mikrora mesedez bai bestela, hori. Zure aitak aipatzen du batean, pena ez ditugula Euskal Herrian hijituak izan, gure musika lantzeko. Hijituek hartzen duten bertako musikoa eta kriston buelta ematen diotela. Erreperatu nintzen eta arrazoi du, bai. Askotan aipatu du, bai. Hirugarren galdera behar dugu. Bai. Frantzi jentzat, bestak ere erantzun da daude? Erresa da, baina ezkara bain, noiz esan zuen, azkenekoz, maite zaitut. Oh, polita. Noiz? Esan zen non, noiz esan zen nion norbaiti azkenekoz maite zaitut. Oain dela gutxi, bai. Ados? Alaba bati, bai. Ze ondo, ze polita. Horaz du. Zor romantiko, bai. Askotan esaten dugu, gutxi xamar esaten dugula maite zaitut, gehiago esan beharko genukela. Ze poza, ze erantzuna izan ziteken aspaldi, eta ez duela gutxi eta alaba bati zoragarri. Oiana, zure esku gure gorko gonbidatuak. Bueno, eskerrek asko irukote, hemen gurean izateagatik. Aipatu dut pixka batez, argiaren itzala erakusketa hau, baina nahiko nuke zuek kontatzea nola sortu den erakusketa. Okerrezpanago, Santelmorekin harremanetan jarri zineten hasieran, ikuskizunen bat egiteko, baina ondoren beraien gandik erakusketaren ideia etorri zen, konta iguzu pixka bat nola hasi zen erakusketa. Bazegoen Santelmorekin eta lan bat egiteko nahia, bertan espektakuloren bat edo emanaldiren bat egitekoa, eta horren elkarrizketan, beraiekin elkarrizketan, beraien partetik sortu zen aukera hori esan zuten. Baina, eta hau da, hausnarketa horretan argi zegoen, eta beraiek ere badakite, argiak 60 markadan, Santelmo Musea edukizuela egoitza moduan, ez? Egoitza eta laborategi, gainera leheno aipatu dugun moduan, eta ja aipatua dago hemen gaurko saioan, bertatik pasatzen ziren ez doka mairu, oteiza, eta momentuan ematen ari zen mugimendu guztia, ez? Kultur mugimendu guztia. Ordun hor sortu zen, beraien proposamen bat, hori isladatu beharko nuke, hori, badago jendea ezautzen duena, baina ez dago herritar guztien esku, ez? Herritarren esku ez dago ezagutza hori, ez? Historia horren nondik norakoak nola gertatu zen, nortzuk izan ziren partaide eta zein izan zen ibilbidea, eta ze oihartzun eduki duen horrek. Hau da, gaur egungo folklorean edo dantza euskal dantzaren mugimenduan eta dantza eta musika tradizionalean eta hainbat arlotan eta jantzitegian adibidez eta dantzaren ikuspegi simboliko esanahien aldetiko horretan gaur egun daukagun irudia edo daukagun ezagutza zenbateraino zor dio ibilbide horri, ez, garai horri. Eta orduan hortxe sortu zen egiteko aukera hau. Eta nola izan da hori guztia, ez? Erakusketa batera eraman nahi izate esan dut, ez? 4 izan zarete komisarioak, bakoitzako okerrezpanago bere arlotik, ez? Batek musika gehiago, beste jantzitegian ezuk ere bai, dantza, gero Frantzi kanpo begirada horrekin, nola joan zarete hori guztia, ze azkenan informazio eta gauza asko edukiko zenuten, eta hori ere dena, ez? Ondu behar da, edo? Iragazi behar izan da, eta agur asko esan ere bai. Eta hainbat gauza tiraderan utzi beste baterako. Baina, prozesua oso nahi izan da, hain zuzen ere, pixkat Mikelek esaten zunakin lotuta, ikuste genuen ere esan, transmisio utxune bat. Hau da, garai batean argiak egindako lana, zer izan zen argia, eta orain argiak zorionez jarraitzen du, eta transmisio bat egitea, bai kanpokoi eta baita bertakoei ere. Eta orduan, pixka bat izan zen, hau jarriko egut, hau eta hau eta hau, ere hau, baina dana ezin da. Eta gero baina forma bat eman behartzaio. Lehen da bizi forma bat pentsatu genuen, erabatea, gero beste erabatea, eta hori hori izan da findu eta garbitzea izan da, igual lanik haundiena, ez da, Frantzi? Nik uste dut, haundienetako bat. Niretza da, ni proiektu honetan deskubritu dut gure aulezia. Euskal kulturaren aulezi bada transmisioa.
Eta ikusten genuen hemen mikrohistoria bat zeola, historia txikia, xumea kaso, baina garrantzia handikoa garai horietan izan zen nolabaiteko leherketa bat, euskal kulturan leherketa bat, frankismopean, orduan zentsura bazeoen, aula baina nolakoak egiten zituen, astakeri asko egiten zituen, eta historia hau kontatu gabe eta idatzi gabe zegoen. Zorionez, Juan Antoniok hitzaldi batzuk dana kontatzen zuen, ez? Baina hau ez dugu esautzen. Eta zergatik gertatu zen hori, eta zer arrakasta horren zioak zeintzuk ziren. Eta ikusten da, estrategi bat egon zala hor. Osea, nolabait, euskal dantzaren mundua zeon oso estereotipoa, ez? Gerra baino lehenagoko batzokietatik sortutako estetika, horiek zuek oso ondo esaten duzute. Eta falangearen esku ere bat zegoen beste alde batetik, orduan, arazo ezberdinak zeuden alde batetik, gerra zibila aurretik ja Republikaren garaian eta euskal munduan bilatu nahi izan zen, edo saiakerak egin ziren, zer den dantza nazionala, zer den, hau da, zer den nolabait murriztu beharra eta aukeratu beharra dantza hori behar duguna, edo kanta hori behar duguna, edo zein dan jantzi nazionala, eta olako. Eta horrek, ez badira ondo egiten, gauza bada nazional kontzeptu hori zer den, eta hori hortaz asko luzatu gaitezke, baina ez badira ondo egiten izaten dira murriztaileak. Hau da, aukerak eta egiten dute, eta halako bat da. Orduan, eta bazeuden gero horren inguruan hainbat kontzeptu oker euskal kulturaren definizioan, esaten zutenak, alboka etzela, alboka hitz arabiarra denez, alboka bera, ez da euskalduna, edo gitarra ez da euskalduna, edo jotak ez dira euskaldunak, edo kastainolak, hainbat eta hainbat elementu, egiten dutenak kultur bat anistasunetik eta aberatsa izatea, ez? Eta orduan, redukzionismo horretan zegoela, hor zegoen nolabait ideietako bat zergatik behar zen zabaldu repertorioa, zergatik egin behar zen Euskal Herri osoa berriz ere bildu eta dantzak zabaldu, nolabait erabiltzen zirenak, ez? Dantza taldeetan oso repertorio estua eta txikia zegoen, dantzatzen ziren Gipuzkoako dantza batzuk, Bizkaikoak eta Zuberokoak 5 pertsonaiak, inauterikoak, beste guztia kanpo zegoen, repertorioetatik kanpo zegoen, orduan berriz ere, eta zen ere helburu bat ez bakarrik nolabait kultural, estetiko, baizik eta politikoa. Hau da, herri osoa hartu behar da. Hau ez da bakarrik Donostitik edo Bilbotik edo gertatzen den zerbait. Hau, Altzurukun ere bada, eta herriberaraino iritsi behar da, eta dan hartu behar dugu. Osea, gure herria osoa. Orduan, lekukoa izan ginenok, harritu egin ginen. Nolabait ikusi genuen, apostua zen, adibidez, Nafarroko folklorea. Ezagutzen ez ziren dantza asko, iparraldekoak, Bizkaiko espata dantza. Eta gero, garai horietan, akoratzen ez, euskal jaietan, bat-batigan, galaitasun hori, erronkarriko soinekuak, sirriak, dantza egiteko beste era bat. Eta adibidez, eurtako, edo axuri beltza, sorpresa izugarria izan zen, ez? Lehenengoan, dointasunez, neskak bakarrik, dantza bat kantatu egiten zutela. Hau zer da? Eta gero, soineko beltza. Soineko beltza, dotore, baina nola... Hau, beste mundu bat da. Eta gero, ezertaz errepeatu ginen, lapurketa baten lekukoa ginen, da? Guri lapurtu egin ziguten mundu bat, desagertu edo ez ezagun zen mundu bat, agertzen ari zala. Gainan agertzen ari zan, ez bakarrik herrietan dantzatzen zen bezala. Eszenara egotzen zian espektakule. Goren jabaziola, artista batzuen eskua. Bestela, aspergarri izan zitekela, edo izan ziteken, hemen daukagu dantza folklore tradizionalen instituto baten aurkezpena. Ez. Espektakulak zoragarriak. Bai, etzen etnografia. Ez. Ritmoa. Emanaldi bat egin nahi zen. Dana, aurpegiak, farrezka, dana, zapatak. Gure ez da egin zen, hau, nondik handator, ez? Eta orduan, hori gertatu zen, garai horietan, eta gero zuen traiektoria
zela izan da, baina falta zana hori izatea. Garai horietan, Oteizak eta hauen nahi zuten euskal mundu berri bat sortzea. Oteizak neolitiko hori begiratu zion, neolitiko horxe dago, mairu baratzak eta... Baina argiataldeak zegiten zuen, landan lan, trabajo de campo. Herrietara jun eta gelditzen ziren astarnak zurrupatu. Baina zurrupatu, espektakulo bihurtu. Eta urten poderioz, irakusketaren tesi hori da, urten poderioz argiak talaoratu zituen espektakulu batzuk, herriak hartu ditu. Eta bere ondarea, bai, atxuri beltza, emakumezkoen dantza bihurtu da, bueno, eta bar luze bat, ez? Bai, eta gaina hortxe, ni gaina zorionez, 77an sartu nintzen argian, orduntzan, puri-purian, orduntxe Franco Hilberria, eta orduntxe izugarrizko anabasa, kultura, politika, eta horren artean gaina, folklorea zan, bai, literatura egiten zutenak, eta oso euskaldunak zian, baina dantza egiten zutenak, hain zuzen ere, Mikelek esan duenagatik, lehendik zeukan prentsa txarra batik, dantza egiten ez zuta, orduan zan pixka bat, eta ni ara sartu nitzanean, zure aita entzun da, esan nun, bai, nik hemen egon nahi dut. Hau da, nire herriaren alde borroka egiteko modua, hau da, nire modua borroka egiteko. Danak borroka egin behar zalakoa, herri honen alde borroka egin behar da. Ni hemen egongo naiz. Eta korronte ideologikoak zeudelako, garai haietan, nahi zuzen ere bultzatzen zutenak, beste bide batera erratuta denborak erakutsi duenez, baina, hau da, dantza mundua, dantza tradizionalen mundua eta musika tradizionalen mundua da baserritarren mundu bat, beraz gauza zaharkitu bat, eta ideologikoki ere horrek karga eta pixu bat zeukana. Orduan, mugimendu berrietan, gauza hauek ziren ikusten, dantza egitea eta dantza tradizionala eta gauza hauek. Hain zuzen ere, lehen aipatu deguna gerraurreko mugimendu hori guztia sortzen da pizkundean. Eta pizkundean baserria da protagonista, baserria da babestu behar dana. Baina 70ko hamarkadan justu kontrakoa da, hiria da. Hiriak dauka protagonismoa eta gaina gazteek. Gugira Euskadiko gaztedi berria. Hori zan lema bat. Orduan, noski, gaztea zinan eta zertan nahi zinan, zaharrak bezala dantzan. Baina konturatzen zinala, ni behintzat argian sartu nitzanean esan nuna, ez. Hau, ez da zaharren kontua, hau da, hori, lehen esan dudan bezala, gure herriaren alde egiteko beste modua. Konturatzen ez zirena da, zan bere momentu berean kritikatzen ari zirena, bere etxeko diskoien artean agertzen zela, hau da, entzuten zuten Bob Dylan aldi oro, eta etzenen konturatzen Bob Dylanen musikagintza, datorrela hain zuzen ere berak egin duelako musikagintza zaharraren hausnarketa oso bat, lanketa oso bat, eta hortik filtrazio horretatik datorkiola berari, hau da, ja berak sortu egiten du aintzineko moduko musika, berdina, eta horren jarrepen bat ematen, eta hori izan da argiak egin zuena, bere momentuan, dana jaso, bildu ahalik eta gehien, ezagutu horren zentzua eta muinak, eta behin integratuta dauzkazula kapasa bazara, ze dantza tradizionala hizkuntza bat bada ere bere horretan. Kapasa dana elementuak dituenak ber sortzeko eta ber egiteko. Eta orduan berregite eta bersortze horretan, hortan egon da gero argia. Gu kontatzen duguna da, nolabait lehenengo partea, 60-70 hamarkadako lehenengo zati hori izan zena batez ere espektakuloak egin ziren, baina batez ere lanak pixua handi izan zuena. Lehen, Frantxizu ari zinen komentatzen, eta esan duzu beste elkarrizketaren batean ere, iraultza egin zuela argiak, ezta? Baina ez iraultza soia artistikoa bakarri, baita soziala ere, ari zinen aipatzen ez, sozialkizuk ere ikusle bezala zer bizi izan zenuen. Iraultzari ezinbestekoa izan zen jakina. Bai, bueno, ni gainean pensatzen dut, iraultza horren zehaztarnak bizirik daudela, eta iraultza batzutan ohartu gabe gertatzen dira, eta batean zergatik gertatu zen hori. Orduan ikusten dut, momentu horretan, eta gordatzen naiz,
ideologikoki ere batzuk esaten zuten, jo, nahiko da txoritaz kantatzea, hemen langile bat naiz, guatzen zate, ez? Adibidez, eta orduan esaten zu, bueno, kontrajarria zirudiena, bat-batean batu intzan, Eta esango nukenik, garai horietan, sensibilidade berria hartu genuen Euskal Herrian. Errepeatu ginen, zeintzu ginen, eta ze albideak genituen, eta ze bideak jorratzeko. Eta orduan, estanda inzan literaturan ere bai, egia da emakumeena kostata. Akoratzen nahizenik, gu jarri dugu kronologia bat egin dugu erakusketan. Eta adibidez, hor, esaten du, jo, Amaia Lasa, Amaia Lasa eskondu zan lehengo Josean Artzekin, Andereño izan zan, San Pedro, Pasaian, eta bere poema liburua izan zan bat-batian, lehenengo lana, gero Arantxo, eta Bizkaia eta agertuko dira, baina esan du, hau ez da posible. Zuk hartzen duzu, esan nahi dut, iraultza horretan oso pendiente zegoela emakumeen papera. Hartzen dugu, Torrealdaik egin zuen, 77. urtean, Euskal idazleak gaur, eta 100 apaiz eta bar, bi emakume agertzen dira. Orduan, izan zen, sentibretasun bat, emakumeen papera adibidez argian ikustena izan, baina, claro, argian, zein josten zuen, arropa... Orduan, hori dena zegoen, baina, bueno, hasi ginen sensibilizazio berri batekin gure kultura hartzen, duintasunez, eta gure belaunaldi batzuk, maila berian zuten Crosby, Stills, Nash & Young, edo gure Joan Baez, Lourdes Irion adibidez. Batzuk bai, eta orduan sorionez izan genuen, borrokak ideologikoak ere bat ziren. Frantzi, Anea, Mikel, segiton jarraituko du bizketan, lasai eta arazorik gabe, baina azken ordukoaren bila salto txiki egin behar dugu, gure estudio zentraletara, naiz irratiaren estudiotara, Lander Martínez lankide antxe pres du. Lander, nahi duzunean, zurea da hitza. Segundu bat emaiazu, Lander, orain bai, nahi duzunean, zurea da hitza. Egun hon Inigo, eta egun hon entzule guztioi ere, esango dugu 2023an biki zaurdun zegoenean eta 2 urteko alabaren aurrean Maialen Mazon erailtzeagatik ebaitutako gizonezkoa erduntzat jo duela. Epaimahaiak azpikeriaz egindako erelketagatik kondenatu dute honako larrigariekin. Ahaidetasuna, 2 abortu delitu eta adingabe baten abandonoa. Epaimahaiak azpimarratu du eraberean Maialen Mazonek ez duela bere burua defendatzeko inolako aukerarik izan. Ondorioz, zuko egin diote defentsak aldarrikatutako aldi baterako nasmendu mentalagatiko soluzio eskaerari, aldi baterako nasmendu mentalaren salbuesle osatu gabeari eta alkoholaren kontsumoaren aringarriari. Epaia irakurri ondoren, 4 akusazioek tartean Mazonen familiak 45 urteko kartzela zigorra eskatu dute, 25 irketagatik, 8 abortu bakoitzagatik eta 4 urteko alaba 18 orduz heriotzaren ondoan usteagatik. Era berean, aurra ikusteko eskubideak kentzea eskatu dute, 10 urtez berarekin komunikatzeko edo hurbiltzeko debekua eta 750.000 euro eskatu dituzte. Bi kalte ordain. Baita kalte ordain bezala, bata 5.000 eurokoa neskatoarentzat eta 250.000 eurokoa Maialen Mazonen aitarentzat. Orain epaileak zigorra erredaktatu beharko du epaimahaiak frogatutzat jotako egitaten eta frogatutzat jotako astungarrien arabera. Eta aipatuko dugu ere ekonomian ostegun honetan kaleratutako KPIaren datuaren arabera apirilan elektrizitateak eta gas naturalak 4,3 eta 9,6 berakada izan dutela urrenezurren, horrek ekonomiaren arabera Espainiako energia sistemak kanpoko xokei aurre egiteko duen gaitasuna berresten du, berriztagarrien alde egindako apustuagatik gerraren inpaktuaren aurrean ezkutatuta. Horrela, Espainiako Energia Ministerioak zehaztu du elektrizitatearen eta gas naturalaren prezioetan izandako jaitsierak elektrizitatearen gaineko zerga bereziari eta elektrizitateari eta gas naturalari ekainaren batetik aurrera aplikatu beharreko bezari buruzko neurriak desaktibatzen hasteko aukera ematen duela. Hala ere, ekonomia sailak zehaztu du energia elektrikoaren ekoizpenaren balioaren gaineko zergaren gaineko neurriak ekainaren 30 arte indarrean jarraituko dutela. Eta 15 temateko minutu gutxiren faltan aipatuko dugu ere trafikoan istripu bat izan dela 8 errepideko 133. kilometroan Abanto Zierbenan Irunerako noranzkoan 3 kilometrodako autopilaketak daude uneotan eta aipatuko dugu ere beste istripu bat izan dela Gipuzkoa 636 errepideko 8. kilometroan Hondarribien Donostiako norantzan. Herri bat itxita dago uneotan eta autopilaketak areagotuz doa. Zarreta beraz, hau esan da, seinalea bigarren kafeako lankidei itzultzen dizuegu, gero arte.
Eskerrik asko Lander Martinez, seinalea gure Tolosako laborategira bueltan, eguerdiko 12etan informazioaren ariarekin jarraituko dugu, baina aurrera egin dugu gure elkarrezketa, mahai inguru, zein nola deitu bizitzen ari garen momentu gozo eta ederroni, eta bide batez, Frantzian Mikel entzule lagun, dantzari batek idatzi digu. Argian, Juan Antonio Urbeltza aipatzen da askotan, baina Marian Arregi, bere Andreak, kriston lana egin zuen musika berreskurapenean eta gerora argiaren ibilbidean Euskal Herriko dantzak ikusi, musikak bildu, sortu, eta jarri du. Tarteka nabil lanean eta entzuten agian aipatu dute, baina bada ez bada, eta mai gainera ekartzeko moduko gaia eta figurare badela. Bai, noski nola ez. Amak, Marian Arregik aitarekin batera, bikotea egitea izateaz gain bizitzan, lan honetan ere bikote moduan funtzionatzen zuten. Eta amaren ezagutzak, ama gainera, aipatu duzuna, musikari bezala aipatzen da beti. Bai, eta egia da, musikari oso trebea zen, eta oso ona, eta lan handia egin zuen. Baina egindako lan horren gakoetako bat da, bera oso dantzari ona zela. Ez dana hainbestetan aipatzen. Lehenengo lanak aipatzen direnak hortxe museoan bertan, 76an adibidez, berrizera joan izanak eta hortik hasi izanak lan horietan, ez dira kasualidadea. Bertako Alejandro Aldekoa txistularia ezagutzen zuten oso ondo. Eta Alejandrok ama, Marian Arregi asko maite zuen, Alejandro ibiltzen zen solteko txapelketetan, eta ama izaten zen txapeldun izan zen urte askotan, txapelketa askotan. Agertzen zirenean bera Tomas Arrastuarekin, goizaldiko dantzariarekin, bikote egiten zuten, dantzarako, eta agertzen zirenean, jendeak esaten zuen, lehen saria badakigu norena den, ia bigarren, hirugarrena lortzerik dugun. Egia zen, horrela zen. Izugarrizko trebezia zuen, eta karakterra eta dantzan egiten zuen, musikan egin duen modu berean. Orduan, dantzaren ezagutza horrek ere, dantzan jakiteak, musika dantzarako egiten duzunean, dantzarako musikaren lanketa egiten duzunean, horrek ematen dizu beste ikuspegi bat, beste ikuspuntu bat, guztiz beharrezkoa dena. Eta bai, eta noski egin zuen hainbat bilketa guztietan, da joaten ziren leku guztietan, amak hartzen zuen, eta momentuan partiturak ateratzen zituen, eta zahar bati entzundako kanta batetik, edo hartzen zituen kantutegiak, Azkoeren kantutegiak, eta Donostiarenak, eta hoiek goitik eta behera begiratu, irakurri, jo, akordiarekin, eta aztertu ikusteko zer zen egoki, ze dantzarako, zer behar zen, eta bai, bizitza horretan eman zuen. Gure entzuleren galdera ondo erantzun da beraz. Bai. Eta oso ondo hemengo akordeoitxoa, ez da? Frantzik ere ikusi dut, begira, oraintxe lotuta berriz ere. Hortxe dau. Askotan kontatzen dugu, lagun batek, ezagun batek, behin hemendik pasata, ni soinu jolea naiz, eta aizu, hau ekarri dizut. Ze edarra, nik botoiko akordoia jotzen dut, ni badut piano akordoi bat, horren iaia berbera dena, eta txillardegiren akordoia izan zena. Beste egun baterako historia izango da, nola iritsi zen ere eskutara, eta irutu zaidan oso pari berezia, ura ere gorria delako, piano akordoi bat, piano ondia akordia ondia registro asko duna, eta, iruditzen zait, haren akordoiaren, lokalean daukadan akordoiaren miniaturatxo bat, eta mai gainean utzi genuen, eta hortxe jarraitzen dut, eta konturatu naiz, fijatu zaretela, nik ere hola pixkat orientatu dut, bazetorrelako pixka bat. Bai, konturatu naiz mugitu duzula. Girora, bai. Eta adibidez erakusketan, instrumentu bereziren bat edo, ez dut gogoan izena nik aste honetan bisitatu dut, erakusketa, badago instrumentu bat niretzat oso berezia izan zena, eta badu hola, ez ari kontatu ezakezun zuen, Mikel. Bai, teklatu moduko, zarrabetea, edo, espainera zanfoina deitzen diote. Bai, horra agertzen dira instrumentu batzuk, egin zen berreskuraketa bat instrumentu batzuena agertzen zirelako, hau da, hor nolabait aria izan zen testu zarrak. Euskal testu zarretan, erdiaroan, eta hainbat testutan agertzen diren aipamenak, ez? Instrumentu desberdinen aipamenak. Eta horietako batzuk gure tradiziora ez dira iritsi.
ez dira iritsi bizirik, bai? Baina historikoki bai hartu daiteke eta berriz ere ariari tira eta berriz ere sartu gure tradizioetan eta leno aipatu dugun aberastasun hori zabaltzeko, ez? Beste aukerak. Eta luze izango litzateke, baina Zarrabeteak gainera badu hainbat dantza generorekin aitak eta aztertu zituztenak Frantzia erdialdean, Auvernian eta gure ingurutxoekin, lotura, beraiek Zarrabetearekin egiten dute, hemen egin izan da txistuarekin edo akordeoarekin. Orduan, hoiek ere, nola integratu, momentu batean, Zarrabetea ere jo dezakegu. Ez badago egun horretan txistularirik, edo ez badago akordeolaririk, pues agian Zarrabete jole batek egin dezake berdin funtzioa, ez? Eta hor agertzen dira hori, agertzen da arpa ere izan zen lehen aldia sartu zena berriz ere gure imaginarioan, ez? Euskal kulturaren imaginarioan, eta baita ere gaita batzuk, bai landetakoa, boja, edo Aragoi ekialdekoa. Lurralde zahar guzti horiek izan zirenak, euskal listunak izan ziren, eta euskal arrastoa duten lurralde horietako gauzak eta instrumentuak eta musikak eta gure ganatzeko, ez gurera ekartzeko. Errespetuz, baino gureak ere izan daitezke. Hori izan zen beste referente bat, argiaren txaranka. Hau da, ordura arte dantzatale dantzatzen zuten txistuekin, txistu eta danbolina. Batzuk agian silbotea, gehienez zola pixka eta adornatu nahi baldin bat zuten, eta bat batean azaltzen dira hor, Zuberoako programan atera zuten arpa, lehendabiziko aldiz, baina azaltzen dira lehenago txirula eta bomboa nahasian eta hori izan zen ere, impactantea, ez? Eta beste dantzatalde batzuk bere alazizien, horren atzetik, ez? Baxena Farroan zegoen. Beti izan zen, argia beti urratzale, bide urratzale. Baxena Farroan zegoen tradizio hori, bazegoen, klikak eta baino dantza talden munduan ez zegoen barneratua, ez zegoen integratua. Eta orduan, sortxe daukago elementu bat, patrimoniala dena eta gurea dena eta bizirik dagoena. Zergatik ez, erabili. Eta nola ikusten duzue gaur egun dantzaren egoera? Ez, ari gara, ez, Urbeltzek esaten zuen, Zuraiak esaten zuen, guk gaurko euskaldun bezala dantzatu nahi dugu, baina horretarako jakin behar dugu lehen nola egiten zen, ez? Eta hori guztia ikertu zen, eta horri eskerrez ireki zen bide hori. Eta gaur egun 60 urte pasa dira, nola ikusten duzue orain egoera? Galdera potoloa. Adibidez, gure esposizio honetan bertan agertzen da gaur egun gertatzen edo ematen ari denaren behintzat parte bat dana argiarekin eta argiak egindako lan horretatik bai sokadantzetan, bai espatadantzetan, bai adibidez Axuri Beltza edo Irradaka moduko emakumeen edo nesken dantza kantatu horietan eman den zabalkuntza eta inauterietan egin den ikerketa eta lanen bitartez eta Juan Antonio Urbeltzek publikatutako inauteriari buruzko simbologiari eta esanaiei buruz, hortik sortu dira, konparsa berriak, sortu dira modu berriak, sortu dira herrietan, eta bai Iruñan adibidez Iruñkokoak, eta badira hainbat eta hainbat egiten ari direnak lana hildo horretatik, beraz, badao. Dantzataldeak izan beharrean herriak egiten ditu. Hau da, Astigarragan ere badute haien Irradaka, baina herritarrak dira, ez dira Astigarragako dantzataldekoak. Orduan, dantza esan dezagun, dantzataldeetatik ateratzen ari dela, eta hori, nik uste oso berri ona dela, badirudi lehen bakarrik garai batean dantzatzen zutela dantzariek, ez? Hasiera batean ez, hasiera batean herrian denek zekiten harina eta dantzatzen. Gero ja, egontzan garai bat ez, bakarrik dantzataldetakoak, eta eskezuk dantzataldean egiten dut, oso ondo egiten dut, aniga gaizki egiten dut, ez? Hola bat zegoen, eta orain berriro, dantzataldeak badira, baina ikusten ari garena da beste fenomeno hori, ez? Duela ere hilabete batzuk, hemen Txetolosan ere egintzan
Bai. Soka, ez? Soka 1000 urteko soka 1000 horretan. urteko soka hori ikaragarria da. Ipuzkoaren mugarrietan. Hori ere, bueno, ikusi diteke. Bai, esan behar nuen. Tolosari agertzen da erakusketa. Egon da nagoera ikusi. Ikusi duzu? Enekien? Inaugurazio egunean gainera. Abegira, gonbidatu azu. Hori zugarri izan zen. Eta protokolo horiek integratuta daude ja. Hau da, argiaren bitartez, egindako lanaren bitartez, bai soka dantzetan, herrian eta baita instituzioetan edo ofizialak diren protokoloetan, baina baita ere ezpata dantzak, adibidez. Urrezko domina ematen danean, diputazioak ematen duenean, foru aldundiak, ezpata dantza egiten da, eta egiten da, egindako lan horretan oinarrituta. Hau da, ezpata dantza nola egin behar da. Aipatu behar duguna da Ikerfolk. Ikerfolk sortu zen 80ko hamarkadan, eta orduan Ikerfolken bidez, hain zuzen ere, bideratu egin zen pixka bat lan hori dana, argiaren lana zabaltzearena. Ez bakarrik dantzaren esparruan, baita ere, beste esparru batzuetan. Eta Ikerfolkekin egin zen 80ko hamarkadan, ezpata dantzena, herriz herri, joan, eta ezpata dantzak berpiztu, eta, gaur egun oso egoera honean dagoen historia da, ezpata dantzena. Begira, ni badaukat pena bat, ni Euskal Dantzan aritutakoa naiz, ni Donostiarra naiz, eta ni Kresalan aritu izan naiz urtetan. Eta batzutan sentitzen dut, nire ikastolan, Zurriolan eta aritzen naiz txikiekin eta hola, eta txikiek ez dituztela Euskal Dantzak ezagutzen, ezpada, hirietako kasua desberdina izango da, herrietan nik uste dut zabalduago dagoela, baina ez dituzte ezagutzen, ezpadira dantzataldera joaten edo. Eta pena izugarri ematen dit, harin bat ez jakiteak, edo igandetan edo ospatzen denean, mutxikoak eta egiten direnean, oso jende heldua ikusten dut, eta hor ikusten dut. Horren errua, bagizu zer dan, irakaskuntza arautuan zalantzari gabe ez dala hori sartzen. Horrek egon beharko luke. Aldarrikatu mardeu. Bai. Nola ez, irakaskuntza arautuan egon beharko luke gure dantza, gure jantzien, bentsat ezagutza minimo bat izan zizatela. Bai, ezagutza teoria mailan, dudarik gabe, baina baita praktika mailan ere. Orduan, hainbat ariketa, eziketa fisikoaren barrenean, egin zitekeen. Sozializaziorako tresna ezinbestekoa da. Umeen sozializaziorako eta beraien harremenetarako. Zer dago hobe, elkarri eskua hartuta soka bat osatzea baino. Edo lotxarik ez eukitzea bikotean dantzatzeko, helduta. Lotxa horiek ez badira lantzen eta gelditu daitezke bizitzarako, betirako. Hau da, txoko batean hortxe, guk ez dugu dantzan egiten. Eta ez gara gerturatzen. Gu txikitan plazan ikasten genuen dantzan, denek, eta gure amonak, eta gure birramonak, plazara joaten zian, eta han txikitan lehendabizi besoak jaso, eta hankekin nola zeo zerrinez, eta gero, fijatu, horrek ondo iteuta, eta azkeneako ikasiten zenun. Hori da galdu dana, baina beste alde batetik horrelako lan, argiak egin duen lan hori, eta lehen transmisioa esate genuen, argiak egin duen lan horren urrena izan beharko luke irakaskuntza sartzea. Hori. Zalantzari gabe. Bai, aukera dagoen, ez? Nik gogoratzen dut olentzerotan aurten trikitilariak hori jotzen, eta txikiak etzir, eta ni hor jauzi eta erdizkata dantzatzen, eta behiratzen induten, zehai da hau? Eta nik esaten, benetan ezakizu, harrituta, ezinun ulertu esaten nun, hau, zabaldu, nol zerbait inbar da hemen. Hemendik, bai, zabaltzen dugu hori. Baina oraindik ez dugu bukatuko, ez? Bale. Ez erakusketa da, baina gauza gehiago dituzue. Bisita gidatuak ere badaude, asteazkenetan 6etan, nahi baduzu orain esango zue, baina horrez gain tailerrak, jantzitegiaren inguruan ere zerbait gehiago, kontatu pixka bat hori ere. Tailerra daude aurrekin, 3 tailer hain zuzen ere, egingo dienak aurrekin, eta gaina oso arrakastatsuak dira, zeia beteta daude, orduan, ez dakit hemen propaganda itea. Berriz ere Santelmok igual erakusketa aurrerago berriz ere inbarko du. Eta bisita gidatuak ere, nik dakidala ere, nahiko arrakastatsuak izaten ari dira. Eta gero, hitzaldi pare bat dago, helduentzat, hau da, umeentzat dago, baina helduentzat ere hitzaldi pare bat, okerrezpanago Oier Lazarekin, eta beste bat Telmo Esnaldekin dantza pelikularen inguruan, eta hori egin da, ez? Egin zena, bai.
Oierrena izango da ekainaren 20an. Hori da. Erakusketa amaitu eta aurreko unian, ez da? 21 amaituko delako. Bai. Eta gero neronek emango dut beste taller bat helduentzat. Izango da, bueno, taller teoriko, praktikoa pixka bat, hori, festak direnean, jantzi behar garenean, zer jantzi horiek nundik datoz, ze aukera egin dezakegun, eta nola jantz gaitezken, proposamen bat edo eginez. Eta hori ez dakit bete da, nala ez dan bete, hori ja ezin dizuet esan ziur. Eta hori zegunetan den... Ekainaren bostean, hori da, ostirala. Ostirala. Inigoren urte betetze unia, ez? Nire urte betetzen, bai. Transmisioa zaritu gara, hainbat gauzeta zaritu zarete, eta niri gelditu zait adibez kastainolak aipatu dituzu momentu batean anez, ematen duela ez zirela gureak, baina badirela eta oraindik jende askok ere kanpoko bezala ikusiko dituela uste duzue? Nik uste behitz. Kontuan euki, frankismoan, denbora guztian zan, flamenkoa, katakla, eta batean, azaltzea, hori, otxagiko dantzariak kastainolekin eta hola, eta berehala, hori ez da gurea, ze hori etxaiena da. A ber, eske hori ere kontuan hartu behar da, ez? Genitu nola, simbolikoa zan, kastainolak eta takoiak zian etxaienak. Horrela jartzen zigulako. Frankismoak sartzen zigulako hori baita gozarian ere. Orduan, kastainolena, baina kastainolakin batera, beste instrumentu batzuk ere, baina hori guri alda. Hori guri alda. Ez dakite dultzina, bera. Kastainolekin dantzatzen zituzten fandangoak eta harina eta kastainolekin. Ez herritar guztiak, habilidea zeukanak. Zekienak, plazan, ateratzen zuen kastainolak, ateratzen zituen, eta kastainolekin. Leitza batean, zan nahi dut, ez gabiltzala bakarrik kastainola nolabait guk geografikoki beti identifikatu hegoaldearekin eta dantza zehatz batzuekin, ez? Demagun otxaiko dantzak, edo herriberaldean Nafarroan kastainoela, eta ez, mentxe bertan eta jotzen zen edo Tolosan. Nabil, orain ez dut dato zehatzi, baina ziur, ez dago dudarik. Oñatin egiten. Oñatin ere, baina hoi dira nolabait dantza konkretu edo, zehaz batekin repertorio. Ni nabil, herrian plazan. Herrian plazan. Atatzen zituzten kastainolak. Kastainolak eta harmonika. Harmonika, pentsatxe asko da jotze zan. Eta musu gitarra. Nik daukate familian, amaren partetik, bere amonak entzuna, ez dugu inoiz aurkitu, baina Leitzako baserrian, musu gitarra bat zeukala antxe sukaldeko goiko parte baten antxe gordeta ukitzen zula eta jotzen zula. Begira. Ding, down, zerbait jotzen zula, baina ez dugu inoiz aurkitu musu gitarra bera. Begira, pena. Baina, esan nahi du, bazegoela, oso zabalduta zegoela. Deilatia hautsizako Ingo Zilo txorientzako Amaitzen joan beharko dugu eta Frantxi pixka bat ola isteko edo. Zer lortu nahi duzue, zein erakusketa honekin, zer nahi duzue, ez, herritarrengana edo iristea? Gauza xume bat, nire helburua gintzat oso xume da, zan euskal dantzan berriro agertzea. Eta guria dela, eta ni pixka gero harakatuko nuke sakonegia ez bada, esango nuke bain euskal dantza emakumen eskuetan dagoela, gehien batian. Ikusten da zorionez, paperak sexuen artean banatu direla naturaltasunez osoz gehienetan. Bakarrik armak dauden nian ez omen batzen, ez? Zenbait herritan. Baina zergatik mutilok edo gizanok utzi dugu edo usten nahi geha esparru hori. Kultura tradizionalean zetorrena. Zergatik ez ditu gizonek ikusten ez musikoetan eta barrez. Ordan bari hori eredu batzuk gero eta irmoagoak direla. Orduan ez dakit, nik kultura gizan hor eztabaida hori ondorio bezala, baina helburu nagusia da euskal dantza sortu, bi sortu zen, eta da etengabe sortzen eta bi sortzen, baina guztiona da, hori, ez teik ez.
Ba, eskerrik asko hirukotean, eta Mikel, zuek ere ez dakit zerbait gehiago gehitu nahiko duzuen, ezta? Zuek ere barruti bizi izan duzue argia hor bete-betean. Neri dagokidanez jantziena, ez dugula gehiagia aipatu. Eta hain zuzen ere hori... Eta uste dut, orain aipatuko dugula, beste elkarrizketa baina beste kafetxo bat hartu beharko dugula zurekin, jantzitegiaren inguruan aritzeko. Baina, aizu, baditugu minutu batzuk, behintzat entzulei alako aurrera pentso bat egiteko. Bakarrik aipatu musikan ez ezik eta dantzetan ez ezik, jantzietan izan zala, Frantxik esan du, ez? Lehendabiziko inpaktu hori axuri beltza egiten eta soineko hau da. Dantza bakoitzari, soineko bat ere, ez lehitzen zitzaiola. Eta hori, lehen aipaturiko homogeneizazio hortan, genuzkan poxpolin jantzia, batzuetan baserritar jantzia, eta mutileak jantzi zuria. Eta ez genukan besterik. Orduan, argiak ere ikaragarrezko lana egin zuen horretan. Alde batetik, herrietan zeuden arropak eta jaso eta birsortze lan bat eginez, baina bestalde batetik ere, liburuetan, artxibategietan, hainbat grabatu eta irudiak aztertuz ere, jantziteri bat sortu zuen. Eta 70ko hamarkadan izan zen erreferentea. Ze jantziteri hori dantzarako sortu zuen, eta hainbat tokitatik, hainbat kultur erakundek eskatzen zituzten jantzioiek erakusketak egiteko. Eta jasota dago, hainbat tokitan, Añorgan, Errenderin, Donibanen, eta hainbat tokitan, egin zituztela argiak dantzarako erabiltzen zituen jantzioiekin erakusketak. Horrek esan nahi du, ez bakarrik dantza talde bezala, baizik gizartean eta orokorrean kulturan horrek izan zuen inpaktua, jantzioiek aurkezteak edo. Esan dugu, eta segurazki kafe horretarako gonbidapena buruan geneukan, aspalditik. Berazan, eta lehen ere tesia aipatu duzu, eta segurazki hor asko ere harakatu dezakegu, beraz, gero idatziko dizunik berriz ere. Eta Mikel, zuk ere ez dakitola. Nik aipatuko nuke, badala hor, zentrale bat eman zaiona argia taldean, simboloari eta dantzaren zergatiari. Zergati simboliko, soziala. Hau da, dantza nondi datorren da zertarako den ritualak dira, konjuruak dira, badaude hainbat elementu hor, dantza egiten dugu, baino zertarako, kontestua ipini behar zaio dantzari, ez? Eta horrek suposatu zuen garai hortan, horrek eta dantzak, eta musikak, eta jantziak, eta tanak. Baina gainera dantza ikustea beste modu batean. Ez arlo estetiko soil batean, baizik eta esanahia duen zerbait dela. Berezko esanaia. Dantzak tradizionalak berezko esanahi bat du, eta esaten duen bezala, Juan Antonio Beltzak esaten duen bezala, dantzak dira simboloak mugimenduan. Orduan, horrek badu esanahi bat, eta esanahi bat badu beraz hizkuntza bat da. Eta hizkuntza bat denez, sor dezake liburu berri bat, idatzi dezakegu beste liburu bat, noski, behin ondo ezagututa esanahia. Boiana, uste dut onarte, joan gara, eduki batzuk bidetik kentzen, interesgarri eta gustorari ginerako eta merezizuelako beharrezko denbora eskaintzea, baina esan dagoa, mendik aurrera kaso beste aletxoak ateratzen joango gara, bestelako bigarren kafeetatik, baina Frantxian, Mikel, mila esker, gaur gurera hurbildu, gaur gurekin minutu hauek elkar banatzeagatik, eta esan dagoa izango du, etorkizunean kafe gehiago hartzeko aukera. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Bagoaz aurrera entzulio, goizeko 11:27 minutu diren honetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok aurrera egingo dugu eta arte eszenikoen agendari heldu behar diogu, baina jakin badakizue gaur maiatzaren 15 teknikariok egitasmoak mugimenduak deitutako greba egunari garela bizitzen, arte eszenikoen, kontzertuen eta antzokien soinu eta argiteria teknikariei dagozkienean. Beraz, horrek izan ditzaken eraginak goitik bera eta zehatz-mehatz ezin ezagu ditzakegu, baina arte eszenikoen agendari nolabait helduko diogu jakitun gaur ostirala. Aipatuko dizkizuegun emanaldi hauetako batzuk baliteke bertan bera geratzea, ezin baieztatu izan ditugu eta zuen esku geratuko dela ere, nolabait grebarekin bat egin eta emanaldi hauekin bat egin edo ez egin nahi izatea, uste dute greba horrekin nahiko ados arte eszenikoen kide diren edo parte diren guztiak ere, beraz informatu bada espada gaurkoan honi heldu aurretik, eta oso gainetik aipatuko ditugu jana ondo bada deritzozu ostiraleko hauek, basauri sozial antzokitik abiatuta desobedienteak 1888 lana daukagula. Bi baso bat Bilabonako gure antzokian zegoen, hori badakigu bertan bera gelditu dela, beraz, ezin izango zarete gaur bertara joan, kolapsoa ikastegietan eskaini bartzuten, ni Oiartzungo landetxen 8 Antionek, Loi Gorria berriz Getxoko musike barrien ordu berean 8etan, ez erreztelako maitatzen Gasteizko Salburua gizarte etxean eskainiko edo, ikusiko dugu eskaintzen edo ez, 7etan da, Eskaiarapekoa lana berriz Alkizako udaletxean 7etan eskaintzeko asmoa dago, Mirari eta Idoiaren bakarrizketa hau. Hasta el último baile dantza ikuskizuna Santurtziko Serantes kulturaretoan 8etarako programatua dago, Argilunak berriz Bergarako Munibe plazan 9:30 eta Ioi Leioako udaletxean 7etan. Leioako umore azoka da asteburu honetan, beraz, gaurko ekitaliekin zer gertatzen den, ikusi markoa. Ziur gertatuko direnak, bihartik aurrerakoak, momentuz eta greba horren aldarrikapenek euren bidea eta arrakasta topa dezatela esperota, baina urrengo bi egunetan normaltasunez ariko dira teknikariak eta bihar Tolosako Leidorretik hasita kaka emankizuna arratsaldeko 8etan. Hori da, korrikaren inguruan sortu zenez, korrikako beka jaso zuten Xanti Agirrezabalak eta Erika Olaizolak eta kaka ikuskizuna sortu dute eta esan bezala Tolosako Leidorren. Aita Jon Plazaolaren azken bakarrizketa Gernika Lumoko Lizeo antzokian eskainiko da, eta hil ahala bizi Oiartzungo landetxearetoan eskainiko dute 7etan. Abokatu, zaindari, ama, zaintzaile 1000 lan dituen emakume baten bizitza kontatuko da, eta hil ala bizi zer egiten du emakume honek, eta izenburua gustatzen zait, hil ala bizi, baina aldi berean hil ala bizi den, ez? Pixka joko hori. Trajea, Txaloren lana Asier Ormaza eta Joseba Paola, Jesus, Lasarteko Manuela lekuanan izango dira 7:30 eta Heriotzak Eduardo du izena, azken emanaldiak egiten ari dira lan honekin formol laborategikoak eta Gernika Lumo Astran izango dira atxaldeko 7etan. Dantza pixka bat ere badugu. Alai familian ikuskizuna, La Sala konpainiarena, aurrei edo familiari eskainitakoa, Amorebi eta Etxanoko Zornotzaretoan eskainiko da txaldeko 5:30. Nafarroan emanaldiak egiten ari dira, bertan dantza garaikire jaialdia ospatzen daula luze, eta El Porqué de los Perdidos Lizarrako Los Llanos Kulturgunean eskainiko da atxaldeko 7:30. Akira Yoshida dantzariaren pieza da, eta Akira oso ezaguna da dantza garaikidearen munduan, eta sari asko jasotako artista da. Eta Emelana Gaztezenan eskainiko dute 7:30 Arantza Iglesias eta Ane Garziak. Ane Garzia hemen aipatu izan dugu antzerkian ere badabilelako, baina bera dantzari eta musikaria da, eta Arantza Iglesiasekin sortu du pieza berri hau. Ama hitzaren erabileratik abiatu dira, errepikatu egiten diren hitzoietatik, eta emea ere hortik sortu dute.
hauesek proposamenak nolabait tira, larun batari dagozkionak, eta igandera begira beste gutxi batzuk ere baditugu, Jana. Bai, Adar Bakarra lana, joan den astean hemen izan genuen bere sortzailetako bat, Maite, Azkoiteako Mata Deixen estrenatuko zutela esan zigun, eta 8 bertan izango dira. Escape Room lana, Bilabonako gure antzokien eskiniko dugu igandean 7:00, eta Prospektus Vitae, Gasteizko Izaskun Arrue Kulturgunean eskiniko du 7:00 Gontzal Uribek. Egan egiteko gogoa da berriz Leioako Udondo bulebarrean, esan dugu Leioako umorea azoka ospatzen ari dela, beraz bertan proposamen asko egongo dira, eta Habitat lana Tolosako Topiken eskainiko du Kukai taldeak eguerdiko 12:00. Entzuleok hauesek gure proposamenak arte eszenikoen agendari dagozkionak, eta aurrera egin behar du, segituan Aiora Mujika prest daukagulako, gurean aritzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. We believe it. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. Cause we can see it. Let's do the one. Hemen denak dantzan hasi dira, baita Aiora Mujika berare, egunon? Egunon. Ondo altzara? Oso ondo. Bai? Bai. Oso ondo, horrela gusta ematen du. Txago nuke. Ostira la data. Ez dakit esan nuen baino esanin behar denik kamera bat jarri nahiko nuke Aioraren etxean ikusteko nola dantzatzen ditu nolakoak. Ja está, esanin behar duen. Bai, eske... Esan du? Dantzatzen dut bai. Da, erratik, eta nahiko nuke ikusi ze postasunekin entzuten duen musika. Hau. Bai, oso pozik zaudete zuek, dantzan, ostirala da, baina nik ezkatuta nago. Zeba... Sekulako kezka daukat. Bota. Badakigu, Aiorarekin, askotariko gaiak landu ditugula azken hilabeteetan, hitz egin dugu urte berrien ospakizunetaz, hitz egin dugu musikaz noski, gai asko, nire kezka da, gaur futbolaz hitz egin behar dugu? Ez, sarrera bakarrik. Ze sustoa, entzuten ari garen hau, FIFaren... Bai, hau da, 2022ko munduko kopako abestia. Claro, eta... John Cookek egin zuen. Eskatu du abestia, eta nahi pentsatu duen. Claro, egia da, gertatu da hemen. Claro, kanta ezberdinetatik abiatuta gai anitzak jorratu ditugula, baina futbola ez nuela espero nik sekzio honetan. Ja, sorpresa, nik ez. Hauek arri dut, hasierako aipamentxo bezala, gero sartuko naz beste gai baten, baina kontua da atzo notizia atera zala, aurtengo futboleko munduko kopan, egongo dala lehenengo aldiz, nola egiten dute Super Bowlen deskansoko showa, halftime show, aurten lehenengo aldiz egingo dute munduko kopan, finalen deskantsoan show bat. Eta egongo dia bertan Madonna, Shakira eta BTS. Eta klaro, hombre hartzun. Aipamentxe hauek arri barra neukan, jarri deten abestia, jarri dezuten abestia da, hori Dreamers izena du, John Cookek egindako abestia da beste kolaboratzaile batekin, ez dauekatena bere izena buruan. Eta hori, 2022ko munduko kopako abestia izan zen, orduan, orain ere munduko kopan egongo dala BTS. Oso erabaki estrategikoa, ez da? BTS jartzea atxeden aldiko emanaldi honetan, erakarriko duelako agian
partida bera ikusi nahi ez duen jende multzo bat, ez? Ba, imaginatzen dut bai, ez, aparte, bueno, hau dena zerbait benefikoa izango da, hortik ateratako dirua hezkuntzara bideratuko da hezkuntzarako sarbidea ez daukaten aurrei, hortarako aukera emateko, Global Citizen edo ez dakit oso ondo nola izena duen antolatzen dunak, eta Coldplayeko Chris Martin dabil horren atzean, eta Chris Martinen oso laguna dia BTS-ekoak, de My Universe egin zutenetikan eta oso harreman estua daukae, orduan, imaginatzen dut horre egongo dala alako zerbait. Kontua da, hau uztaiak 19an dela, eta nik BTS ikusiko dut uztaiak 18an Parisen. Orduan, egingo dute bukatu, ez dakit zuzenean estadiotikan aireportura jungo dian, eta Nueva Yorkera jungo dian, ze Parisen da kontzertua, eta hurrengo egunean, Nueva Yorken egon behar dute hau egiteko. Orduan, bueno, ikusiko dugu. Galdera zail bat egin behar dut. Uste duzu, aukera dago, izan da futboleko kontu hau hain garrantzitsua, aurreko eguneko kontzertua bertan bera... Keba. Ziur zaude. Keba. Gaina, hau dena oso ondo planeatuta izaten dute beti, osea, hauetz gu enteratu geanean etzian enteratuko beraiek, egon behar dutela Nueva Yorken, orduan, ondo kalkulatuta eta ondo hitz egin daukiko zuten, ez dut uste, keba. Osea, gertatzen bada, Gertatzen dira horrelakoak, kotatu behar dizet Tolosan gertatu zaigun gauza bat, K-poparekin zer ikusia zuena. Ipa. Emanaldi bat, aurre ikusita zegoen, Tolosan bertan, Tolosako Leidor aretoan, horrela tributo moduko bat, K-pop Demon Huntersen tributo bat, eta bertan bera geratu da emanaldia. Zeba? Ba, kizu zergatik. Zergatik? Abeslari nagusiari egokitu zaiolako bera bizi den lekuko hauteskundeetan maiko presidente izan. Zesate jazu. Beste eskusa eber, Osea, eta iruditzen zait, osea, hau da, ez da bertan beratu eguraldiagatik, ez da bertan geratu sarrera gutxi saldu dira. Ez, sarrerak saldutan zeuden, egiteko atzen ikuskizuna, egokitu zaio, maiburu izatea hauteskundeetan. Ibilizian atletikek final bat zeukalako jendeari justifikanteak egiten ez egoteko mailan. Orduan... Serio? Hoi gertatu zen? Jo, gogoratzen naiz ez dakize final izan zunen ibilizala jendeanik ikusten un Twitterren rollo abokatuak esaten, bueno, hau argudiatu dezakezue, egiteko ez dakize, tal, bueno. Aitzaki bezala, pentsa, osea, horregatik. Bueno, bale, zu ziur zaude, ez dutela bertan bera utziko, nungoa zen kontra periskoa? Bai. Oso ondo. Bai. Bueno, baina futbola... Ya está, bukatu da. Oso ondo. Vale, futbola alde batera utzita, egia da, gaia, aurreratu zen igula, musikariekiko harreman parasozialen inguruan hitz egin nahi dugula, Bai, fondotikanan entzuten nahi gana bestia hau jarri nahi nun hasiera bezala. Gure DJak soldata irabazia du, Barkatu. Bai, abestian izena da Pied Piper, 2017koa da eta Love Yourself Her albumekoa da, eta izena dator Amelingo txirulariaren fabulatikan. Bai, hori representatzen du. Eta ez dakit, abestia osorik entzuten balin badezue, badaukat hori ez, txirulari baten igual tonalidade hori edo, eta abesti hau maite gorroto deten abesti bat da, ze da hori ez, besteak sorgintzeko gaidan pertsona baten abestia da, eta abestiak hori esaten du. Abestiak esaten duna da, engantxatuta zaude, zuk badakizu, nik badakit, eta ez dago irten biderik, eta gainera gustora zaude, zure paradisua naiz. Egia da momenturen batean ere esaten dula, bueno, baina orain utzi momentu batez nire bideoak ikusteari, utzi momentu batez nire argazkiak ikusteari, eta zentratu zaitez lanean, zentratu zaitez ikasketetan, hori delako egin behar dezuna, baina abesti guztia da, beraiek esaten, gero gaina badaukate bideo bat oso, dantzatzen dutena oso, bueno, pixka bat sensualki, eta orduan da pixka bat beraiek esaten, engantxatuta zaude, badakizu, badakigu denok, eta ezin dezu hemendik ihes egin, eta gustatzen zait pila bat abestia, iruditzen zait baitare oso pixka bat,
ironikoa edo sarkastikoa, ez, hau kantatzea beraiek hau da, konstiente dirala horren inguruan, harreman horien inguruan sortzen dan guztiaz, eta horren inguruaz abestea bera bada pixka bat hori argitarateratzea, eta esatea, bai, hau da, eta pixkat jostari egitea horrekin, ez? Esan dako, asko gustatzen zait, baina aldi berean da, ke cabrones, hemen damakizkit 2 ordu zuen gauzak irakurtzen zuen gauza behidatzen ez dakiz eta zu esaten, engantxatuta zaude, bai. Ba, hoxe, orduan, hau jarri nahi nun, hori ez, gaia pixka bat atera nahi nulako idol eta fanen arteko erlazioen inguruan, edo harremanen inguruan, eta, bueno, bazuke aipatu dezun termino hori ez, harreman parasozialak aipatzea. Disclaimer moduan esan nahi dut, ez detela esaten aladianik, hau da, ez dut esaten harreman parasoziala da artista eta fanen artean bizi dena beti tal, baino egia da honen inguruan hitz egiten denean, ba, hortaz hitz egiten dela, ez? Ba, harreman parasozialen inguruan. Eta zer da harreman parasozial bat, baino entzun ez dunantzako. Ba, esaten zaio fanai edo zaleai sinestarazea edo fanak sinestea artista horrekin daukan harremana benetakoa dela, ez? Hau da, benetan dala bere laguna edo benetan dala bere bikotea, ez? Ez dagoela pantailaren muga hori eta benetakoa dala harreman hori. Orduan da, pixkat hori, ez? Parasozial hori. Eta egia da, kasu batzutan, esango nuke sustatzen dan zerbait dala, ez K-poparen munduan bakarrik edo ez idolen munduan bakarrik baizik eta, bueno, entretenimenduaren industrian esango nuke orokorren ere landu izan dan zerbait dala, ez? Ba, zuk azkenen lortzen balin badezu halako harreman bat lotuta ukitzeko beste pertsona, ba, erresagoa dala edo zer gauza saltzea beste pertsona horri eta bueno, ez, ba, igual aktore bati esatea de, jo, ba, bikotea lortu balin badezu, igual ez atera publikoki, ez, ba, zalek pentsatu dezatela soltero zaudela, pentsatu dezaten aukerak dituztela, eta hori nik uste beti entzundan zerbait dala, eta egia da, ba, K-poparen munduan, igual, ba, pixka bat gehiago entzuten dan zerbait dala. Hori litzateke harreman parasozialak, alare, bueno, nik behintzat, aurkitu duten ingurunean, osea, armi ingurua tokatu zaitena, egia da, milioika pertsona ditun fandom bat dala, denetik dago, etxe guztitan bezala, nik topatu duten ingurunean, ez dut hau topatu. Ez topatu jendea benetan uste duna BTS bere lagunak diala eta kafe bat hartuko dutela, eta egia da, oso ohikoa dala, nire zazpi senarrak bezala deitzea, ez, ba, hemen, bada, edo asko esaten da baita in real life husband, ez, ba, benetan ezkonduta dagoen jendeak bere senarrari senar ofiziala dala deitzeko, edo not BTS husband, eta olakoak. Bai, orduan, nire zazpi mutila, nire zazpi senarrak eta olakoak, bai, baina inoiz ez benetan pentsatuz ala dala, ez, ba, beti, bueno, ba, umore hortatikan. Nik behin famatu bat gonbidatu nuen nire laguntaldeko asteburu pasara. Instagrametik idatzi nion, esan ez... Historia bezatzen dut. Nik ez? Emakume famatu bada eta nik sentitzen dut elkarra ezagutuko bagenu lagunak izango binekela, ez? Benetan, hemen bizi balitz edo dana darakoa, gainera ez da Euskal Herrian bizi. Eta orduan, beti lagun artean txantxa hori geneukan. Telebizan agertu da zure lagun nanana. Eta, bida bain, sari bat eman diote zure lagun nananari. Eta orduan behin, asteburu pasa ginen antolatzen, eta ber kuadriako, eta zenbat goaz, eta tal, eta zu bazatoz, bai, eta bale, eta orduan broma izan zen. Eta goieri, zure lagun tal badator? Eta esan, txen, gaitxe galdetuko diot. Eta orduan Instagrametik bezu bat bidali nion, esateko haizu, hau data ontatiko ona, etorri nahi baduzu, eta... Eta etzen etorri. Bai, barrakatu, erantzun egin zuen? Ez, Bueno, ba... Gero zein den, mesedez. Ez hori harreman parasozial konsideratu daiteken, eta, bueno, esan dakoa, nik nire inguruan ez da hori topatu detena, baino, badaude, egon badago, zete esaten goiuri kasu hori danik, baino, badago jendea obsesionatzen dena artistakin, benetan uste duna harreman bat daukala beakin, eta bere etxean sartzen saiatzen dira, eta batzutan lortzen dute, askotan entzun izan den zerbait da, erosten dutela informazioa, hau da, erosten dute taldekoek ze galdi hartu behar duten edo ze tren hartu behar duten eta informazio hori erosita gero
beraiek erosten dute tren edo hegazkin hortarako tiket bat baita beraiekin batera juteko hegaldian, lortzen dute beraien telefono zenbakia eta denbora guztian deitzen aitzen dira, osea, badago obsesiboa dan jende hori, kontzeptu bat edo termino bat dago definitzeko, sasen, koreeraz, erabiltzen da sasen, hau da, ez da fan bat, da sasen bat, bai, akosatzaile bat. Eta benetan bildurra ematen duen azpimundu oso bat dago horren inguruan, ze batzutan dira talde antolatuak eta denetarik dago. Bueno, arazoa da, generalizatzen dala, ez, denakin bezala, eta esaten dala hori, ez, haiek dia harreman parasoziala dituzten eskatila horiek, eta eta egia da, fan guztik ez diala hola, ez gehala hola, gutxiengoa dala, eta alderantzizko esango nuke, ez, nik armi komunitatea ezagutu nunen, fan eta aidolen arteko harreman hauen inguruko oso irizpide eta hausnarketa interesantek topatu nitun. Batzutan inkluso lehendikan nik sartutan euskan gauza batzuk, edo normalizatutan euskan gauza batzuk zalantzan jartzera bultzatzekoak, ez? Hemen azkenen, Telecinco dala, edo Ola dala, edo bestea dala, prentsa arroxaren kontsumo asko egonda, eta gauza asko oso normalizatuta izan ditugu, ez? Pertsona ezagunaren etxera jutea ez dakizer trebista lortzera, edo kalean bere atzetikan ibiltzea, eta kontsumitu dugu hori, eta esan dugu, baina famosoak dira, ez? Hori ondo dago, eta armi komunitatean sartzerako ikusten duzu hori dena nola replanteatzen dan, eta nik lagunen batekin ere eztabaidaren bat eduki dut, ez? Zer da egokia egitea ezaguna dan pertsona batekin? Kalean topatu eta argazki bat eskatzea ondo dago, ez, bere intimitatea urratzea da. Eta gauza asko dago nien inguruan baita, baino armik badauka, esan dagoa, denetik dago, baina badago armi etiket deitzen den zerbait, ez? Dala nola konportatu armi bezala, eta establezituta daude gauza batzuk adibidez, eta arau ez da ezer ofiziala, ez? Azkenean, hola da, baina badago adibidez gauza bat dala, ustet hemen behin baino gehiotan komentatu detena, dala... If you see them, no you didn't. Bai, you see BTS in public, no you didn't. BTS kalean ikusi dezu, ez dituzu ikusi. Hau da, pixkat hori, ez? Ze batzutan famatu batzuei ere entzuten zaie galdetzen den dietenean, eta jendea gerturatzen zaizunean argazkik eskatzea, autografoak eskatzea, eta, nekagarria da, baina ulertzen dut nire lana da, eta ez, baldin bazea celebrity bat, bakarrik celebritea zeana, celebrity izateagatik, hor eztabaiatu genezake, ez? Famatu hoiek diana bakarrik famatu izateagatik. Baina zu famatu baldin bazea beste zerbait egiten dezulako, ez, musikaria, aktorea edo danadalakoa, zergatik zor diozu jendeari zure denbora librea eta zure denbora pribatu eskasa. Ze, hau da kontua, ez, esaten dezu BTSek lan egiten du asko. Ordu asko sartzen dituzte. Egia dagoaren igual, pixka bat ja handiago direla eta lasaiago hartu ditzaketela gauzak, baina denbora guztian daude lanean, ordun. Daukaten denbora libre bakarrean, ez dezu nahi beraiek lasai egotea, ez dezu nahi beraiek pozik egotea. Orduan, egin dezakezun gauza honena, inporta baldin bazaizkizu, da ez molestatzea. Eta bai, zu beraien gana jutea argazki eske, beste milaka pertsonak egiten baldin badutezuk bezala, molestatzea da. Aurpegi ona jarriko dute, ez dutelako inor ofenditu nahi eta oidena, baina benetan, gero, behin baino gehiagotan eskertu izan dute, hau notatu dutenean beraiek, ez? Hau da, jarri izan dute mezua Hawaiiko armiri, eskerrik asko ez ikusiarena egiteagatik. Hau da, konturatu zeatela, baina etzeate etorri, ez dezute ezer esan, ez dezute esan, hemen daude, ez? Pribatutasuna mantendu dezute, eta hori izugarri eskertzen da. Zezaia izan behar duen gero zalearentzat, benetan topatu dut hemen, Gernikako azokan, hementxe ari da zerbait erosten, hainbeste gustatzen zaidan abeslari hau, eta ez naiz gerturatuko, eta benetan, hori ez, zer, naia, hain zalea balin bazara, pentsatzen dut, zure naia izango dela, joan eta esatea, Gero batzuk esaten dute, eske nik ikusten ditut publikoan eta ziplo erorriko nintzateke, edo korrikanoa beste norantzan, edo ez, alakoa da xoka, esaten dezula, komo que gerturatu, ez, aio, ui. Gero oso kuriosoa da, askotan jendeak egiten dizula, neri ez, baina, barkatu ez dut molestatu nahi, baina argazki bat aterako,
atera dezaket, ja esan duzuzuk esaldi hori, ez? Ja. Ez dut molestatu nahi, Bai. badakizu Molestatzen ari agian zarela, ez, bai. baina hala ere. Eta Egia da, umeak behar direnean esan ez. fanak, gurasoak, Behin aipatu temazo da hori, behin aipatu nuen hemen, eta nire sekulako amorroa ematen dit, gurasoek erabiltzen dutenean umea horretarako. Eta ikusten duzu, eta niri inguruan, eduki dudanean norbait famatua eta egokitu zait, etortzea ama bat, aita bat, ume txiki batekin, ikusten duzu umeari bosta xola famatu hau, edo ez, eta aitak edo amak nola esaten duen, ai, joi, bai, ez dut molestatu nahi, baina argazkitxo bat, eske, enekito oso zalea da. Eta enekito hola. Eta enekito dago, askoz, Lanparari begira. Bai, lanpara askoz interesgarriagoa iruditzen. Bukia menateatzen eta... Interesgarriago iruditzen zaio, eta iruditzen zait oso itxusia umea erabiltzea. Egia da gertatuko dela batzuetan, benetan enekito zalea da, eta ez da usartzen zerbait esatera, ze umeak batzuetan lotxatiagoak dira, baina askotan ikusi dut, benetan umea erabiltzea horretarako, eta oso itxusia iruditzen zait. Bai, oso. Bai, orduan, egia da ez dela erresa eta gertatzen zaizun arte igual ez dakizula ere zuk zer egingo zen nuken. Baina, ja, hori lantzea bera, ez izatea automatikoa de, noski, bajun eta argazki eskatu, ze nola ez izua emango. Aizea bere album guztiak erosten, ze mentalitate hori ere badago de, zor dizu, ez barkatu, ez dite zer zor. Berak bere lan egiten du. Claro, eta gainea da hori ez de, jo, zuri benetan importa bazaizu pertsona hori, eta hau bada arau orokor batez, baina gero badaude praktika oso zehatz batzuk ere armik egin izan ditunak, adibidez dago Purple Ribbon Project, lazo morearen proiektua edo, kontua da, Hego Korean badagola aireportuko hegaldien kontzeptu bat, hau da, aireportura doazenean ezagunak, K-popeko taldeak edola, dago momentu bat iristen diana eta oso erabilia izan da outfitak eta promozionatzeko, ez? Markak eta jazten dituzte, orduan dago aireportuko argazki momentua. Da gauza bat, ez? Eta orduan prentsadoa eta argazki hori ateratzen da eta kontzeptu bat da. Orduan oso ohikoa eginda baita zaleak ere aireportutara jutea, aidolak hegaldi bat hartu behar duten momentuan eta kriston kaosa sortzen da. Osea, jende pila bat aireportuan, zu egongo zea zure hegaldia bilatu nahian, tal. Eta orain dela urte batzu, pixka bat ja deskontrolatu zen BTS-en inguruan guzti hau ere, eta armik sortu zuen lazo morearen proiektua, eta zan, aireportutara juteko hortan, koordinatzen zian armiak, jartzen zuten lazo morea zabalean, fanen edo aireportura zijoan mundu guzti horren mundu guzti hori lazo horren atzean, tira horren atzean jartzedin, eta BTS-ei taldeari pasoa libre usteko, ez? Eta deitu zitzaion, lazo morearen proiektua, eta zan, eskerrik asko baita ere, nolabait seguridadea, segurtasuna bermatzeko, ze eske gainera salto egiten du jendea, orduan. Honena da ez jutea aireportura, eta gainea agentziak berak ere hori eskatu izan du, eta idatziz dago jarrita, ez gerturatu aireportura, ez gerturatu hoteletara, ez gerturatu beraien leku publikoetara, baina, bitarteko hortan, ez, gauza bat gertatzen ari da, ezin dugu ebitatu, behintzat guazen egitea zerbait saiatzeko kalterik ez sortzen, holako proiektu bat ere egontzan. Baiona Mujika, plazer bat izan da gaur zure gurekin izatea, baina agurtu egin bartzaituztegu entzuleok, informazioaren txandorain naiz irratian eta 5 minutu barru, Julen Goikoetxea hemen eserita izango dugu, Aitor Aierza eta Emaitz Izagirrere gurekin, eta itzulia Womenaren lehenengo etapa, 61 kilometro faltan dira dagoeneko, kontatzen hasiko gatzaizu eurrengo bi orduetan, beraz, laizter arte, oiana datorren aster arte, bi aste barru arte zu Aiora, eta aste lehener arte zu Goiuri. Entzuleok, esandakoa bagoaz informazioaren ostean, hementxe bueltan gara, beste txaketa bat jantzita, ziklismoa zaritu behar dugu. Keep calm and bigarren kafea.